munduko txapelketa izan dela, eta munduko txapelketa hau da distantzia handiena botatzea. Eta, bueno, beste modalidadea badago, baina desberdina da. Da diana batekin eta botila erdian, eta txapela bota eta botilan utzi, ez? Eta, bueno, guretzat hau da, ez dakit, politena edo ez dakit nola esan, Bigarrena geratu nahi, eta oso ondo. Gure marka festetan indet, meretxi edo gehi, eta gaur 25, osea, que ondo. Txapelduna da un makina. Hasi, horrek zenbak grazi, gero ikasi, eta irabazi, mila esi. Entzun nun maitean ikusi nun txapelketa zehola eta gauza kurioso iritu zitzaidan, etorri geha probatzea eta badirudi pulamentu egin deula. 28 metro eta 7 zentimetro munduko rekorra omen da, momentuz, pozik. Buru nahitu naiz pentsatzen teknika pixkat eta banemazkin egun batzuk pentsatzen da funtzionatu teknikak. 3 jaurtiketa bakoitzak eta 3 marka honena. Ilintzi balantza, hori da triskantza.